Cocha.info. Bueno, lab sindikatutik gaurkoan batzarra egin dugu, delegatuen batzarra egin dugu Nafarroa mailan eta batzarraren ondotik mobilizazioa egingo dugu hemen batzarraren lekutik parlamenturaino aldarrikatzeko Nafarroak Madrilekin izan dituen negoziazioetan berreskuratu duen dirua, konbenioaren bidetik berreskuratutako diru hori, behar sozialetara bideratu beharra dagoela. Gure ustez Nafarroan badaude beharra ugari, bai zerbitzu publikoetan, bai politika sozialean, bai enpleguari dagokionean, eta berreskuratu diren 250 milioi horiek horretara bideratu beharko lirateke. Hor badaukagu marko legal bat hori egitea eragozten duena, Madrilek ezarritako gastuaren sabaiak esaten du ezin dugula diru hori inbertitu Nafarroaren garapenean, eta gure ustez bada momentua Nafarroko gobernutik eta Nafarroko parlamentutik planto egiteko Madrilen aurrean eta defendiatzeko gure eskubidea, guk geuk ditugun baliabideak nahi ditugun eta behar ditugun aferetan inbertitu ahal izateko. Iruditzen zaigu badela momentua pulso hori botatzeko, hori da eskatzen dioguna gobernuari eta parlamentuari, alboan izango gaituzte pulso hori botatzeko orduan, gure prest gaude implikatzeko, prest gaude konpromisoak hartzeko, eta horrekin batera ere esaten dugu badela momentua ere eztabaida bat irekitzeko gaur egun Nafarroan dagoen marko politikoaren inguruan. Azken batean Nafarrok ez dugu aukerarik izan gure estatutua edo gure foru hobekuntza erabakitzeko, hemen ez dagoen inolako galdeketarik, bada momentua eztabaida irekitzeko, bada momentua Nafarrok erabakitzeko, eta gure ustez erabakitzeko norabidea izan beharko luke autogobernu, benetako autogobernua ezartzea, benetako erabakitzeko eskubidea ezartzea Nafarroan, gure baliabideak zertan inbertituko ditugun erabakitzeko. Alegia, burujabetza eskatzen dugu, bai alor politikoan, baina baita ere alor ekonomikoan. Hori da egin nahi dugun aldarrikapena. Yeah.